Gaur hemen elkartu gera, Hego Euskal Herriko gainera hiriburuetan bezala, Palestinari elkartasun osoa adierazteko. Israel, Ameriketako Estatu Batuetako gobernuaren babesarekin. Palestinaren aurka egiten ari den genizidioa eta gizateriaren kontrako krimenak salatzen ditugu. Palestina askatu, Israel suntsitu! Eta horixe da Israel, estatu terrorista, genozida eta sionista bat. Horregatik gaur gogor aldarrikatzen dugu Israelen suntsipena eta gogor salatzen ditugu Israel zuritzen duten konplize guztiak. Inongo krimenik erontzunik gabe gera ez dadin. Zukran eskerrik asko. Gora Palestina!